María José, nik esan izun, zera, Silvester Stallonen pelikula hoi ikusi nahi nula. Aste guztin ez dut besteik esan. Ba, hainbeste tontak edizatezu izan, isildure inbe horraitzezea. Ez dut ze esantzezun? Bai, Josemai, bai, santziazu. Uxe, paken usteatio, lata earra ematen diazo ba. Eta paken usteati zeitiezu, tontoi bezala arrazoi eman. Ze, bezala ez, bezala ipe, Josemai, zu tonto kompletoa zeagoiti bera. Eta eur dine ze, telebistan zu nahi zuna bestik ez teo ikusten, beste zeo nola ba, saber iganan. Eta gu hor, inork ez du ikusten da horri behira egon behar egunero. Asko ikasten da horri behira, Josemai. Zain, Jordi Hurtado. Dios, hoy programa presentatzen hasi zanen, niz oendik solda euskan neola uste Cáceresen. Ba, pentsa, unuzki ozemat lan indakoa dan, horrek da, ke eskolea? Eskolea, nahi, sartzez tan jende horrek konfiantza gutxi emate izan horre, seguro, gaue, za, formolen sartuta pasatzeula. Takirik esan dizena, eta esilik, oi, telebistan kremak inda, makillak ikina, ondo zaintzituelako da. Ai, horatik konservatza hoi, eh? Hala, venga, oazen mazu, magumea. Pelikule amarrak arte ez da hasten da. Ez oz hartu bargo da, eh? Ez oz hartu, beida, beida. Dana esan beharra, provisio kartuta noa, ne? Ondo, Mari Jose, ondo, ikuste zaitot. Gaur hendik, gerritik eldute igual jungo, gara, eh? Tontu, zajea! Dana kolokatzen haitut alperrikoan gizon honekin. Eta, zari. Zertzean zuen. Azkenen berriz ez zurekin atazea. Ba, bihar ni etorriko nez bakar-bakarrik Stallonen pelikula ikustea. Astea di jota. Bain. Guen izango, ha? Pastela lan bat, dio. Anabel? Izen horrekin. Hau politia izango, ha? Muñekak eta azaltzea mandia de amor, Josemai. Aber zeu ze ikastezon. De amor. Ba, etxea hundi hortan, emagumea. Bakar-bakarrik... Ez da, geba honek romantiko nitxura hundik, eh? Igual noain sorpresa emango dio amante eta afaltzea emango da. Afaltzea? Para joitan soziaik balda ba. Gozo-gozo hartu eta kandela eta guzti afari har bat. Zahardotik bintzat ez den ikusten nik horre, era soziaik ez da, gaina. Ai, gaixoa seria da, eh? Horrek epelak pasako zetxon gizonakin, gizon ostioik. Man, ondo jandako itxura hondik ez dauk egi esan. Dei gauza eskaxa eta zurie, zurbile da. Atzeko muñeka horreke hautsu ekentzeko premie bauke, eh? Joga marra nota, ez da. Behidatu celebrea dauke gaina muñekak. Musika honekin, amanten zai baldin badau gaur ez du. Gar gauen behintzat, etxe fuero handi botako, eh? Dios! Me cago en la txotxona! Jami, hor muñeka, hostia, nundi atea da guain. Hor, atzeko apalen ziona zangizona. Jode, zatez da apalen gehatzen, zera esate atea da guain, horti kanpoa. Ama, hau zapate guztatzen, Josemai. Uste nun romantiko azala. No, guazen ba, emendik, Stallonena ikuste sartuko gara. Kepa, kepa, oin ez da emendik atatzeik, anatzen Carmel eta Josina zidare, ez denai ikusteik. Dios! Mari Jose, guazen emendik! Ama, gaur ez denik loikingo, Josemai. Ba, ez, eh? Mari Jose, pikaruela jartzen aizea, eh? No, ba, gaur ez deu loikingo ordun, eh? Ama, eta hor fidal gaztauzatia! Asai, ni biagarran bagatzen zitela usten. Bestela, Josinez izkatuko iot. Dios! Dale, Anabel, dale! Ama, oian azpinez azu babeitu, oian azpinez! Zer, nahi senyora espaldin ez zaitola arrimatu, eh? Haber, nahi zenek esan dit Anabel ikuste atortzeko. Guazen, Josemai izek gehiu aguantatzen. Ei, venga, guazen ba, hotelea. Hotelea? Ez da pentsaure, ni bainan ez hotelea sartuko, guazen txiringitok ikustea. Txiringitok? Hombre, bai, ba, pixkat lasaitzeko, distraitzeko. Lasai, emakumea, hoi pelikula bat besti iztata. Ah, baina honik jo realidadekin nastu itxet dana. Hoi da, bai, gurea, mucho ruido. Y pocas veces. ¡Nueces! Hinchaure, que no hay palomita paquete a usted, su tabaño, hinchaure, jamás le he hecho eso. Y da, hoy se ha quedado con la mano, me voy. ¡Dios! ¡Fajea! ¡Dios!